Legebiltzarburu anderea, legebiltzarkideok, gaurko osoko bilkura jarraitzera etorri zareten herrikideok, legebiltzarreko langileok, egunon. Euskal Autonomia Erkidegoko 13. legegintzaldiari hasiera ematera datorren inbestidura saio honetan, lehenik eta behin, esan nahi dut, orea dela niretzat, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Euskal Herritarren borondate demokratikoaren gordailu den instituzio hontan ordezkari izatea. Gure herriaren geroa marrazten laguntzeko ardura hartu duen ordezkari politiko gisa, ardura berezia sentitzen dut gaur, lehen aldiz tribuna honetara igotzen naizen momentu honetan. Ganbara honetara utxik zelarik sartu nintzen lehen aldian, irudipena izan nuen, gure historia hurbilaren, herri honen historia hurbilaren oihartzunak entzuten zirela bertan. Herri honen aurrera bideen eta geldotze aroen lekuko izan da ganbara hau. Esperantza eta frustrazioen gordailu, poz eta minen erresonantzia kutsa. Gaur, ziklo politiko berri baten hasieran gaudelarik, hiru herrialde hauetako Euskal Herritarren borondate demokratikoari hitza jartzea egokitu zaigun belaunaldi berriok, uste dut zor diogula aitortza eta errespetua gura aurretik izan direnei. Herri honen alde egindako ahaleginagatik eta borrokagatik. Hala uste dut nik. Kontzientzia historiko horrek emango digu ematekotan abiaburua herri honi, nazio honi, nazioaren eraikuntzari, naziogintzari gure ekarpen sumea egiteko garai hauetan. Gaur, Araba, Bizkaia, Gipuzkoan, legaldi berri bat ekitera goaz. Hasteko eta behin, abertzale eta euskaldun gisa, agur bat bidali nahi diet, Nafarroa, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoako Euskal Herritarrei eta euskaldunei. Hauteskunde zikloa ez da bukatu Euskal Herrian. Ekainaren 30ean zita garrantzitsua dugu Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoan, eskuin muturraren oraldiari topea jarri eta Ipar Euskal Herrian azken urteetan abiatu den prozesu politikoari bultzada emateko. Legebiltzar berria osatu da, inoizko gehiengo abertzale sendoenarekin. Bere burua independentistatza daukagun bi euskaldun lehendakarigai aurkeztuz, inbestidura saio honetan. Euskal Herria ez du globalizazioaren indar disolbatzaileak irentziko eta ez du neoliberalismoaren lanabez eragingarrienetarikoa den kultur homogenizazioak urtuko. Ez hemen gauden artean. Ez geure buruei komunitate proiektu berdinzale eta demokratiko bat eskaintzeko konpromiso argia erakusten dugun heinean. Bigarren, gogo eta labur bat egin nahi dut gaurko inbestidura saio hontara ekarri gaituen ibilbidearen inguruan. Atzo, EAJ eta PSek gobernu akordioa aurkeztu zuten. Gaurko inbestidura saioak izan behar zuen gaur ezagutuko den gobernu programaren gaineko eztabaida politiko sakon bat. Eta hori ezinezkoa da, gobernu programari momentu honetan osoko bilkura hau hasi den momentu honetan ez baitugu ezagutzen. Gaurko saio hau ez da tramite parlamentario huts bat. Hori baino askoz gehiago da. Gaur momentu historiko hontan gertakari politiko, sozial, ekonomiko, bortitzek astintzen gaituztelarik, herri honek behar du arnaz luzeko eztabaida politiko sakon bat. Bere etorkizunaren inguruan eta jorratu beharreko aurrera bideen inguruan. El país no está para trámites. Creemos sinceramente que hay ciertas pautas que se han naturalizado que toca revisar. Este pleno de investidura no es un trámite parlamentario, es un debate parlamentario sobre un programa de gobierno. Para ello se tienen que reunir una serie de condiciones y la primera es que ese programa de gobierno se conozca con suficiente antelación. Hoy, en estos momentos, cuando ya ha empezado este pleno de investidura, no conocemos cuál es el programa de gobierno que presentan el PNV y el PSE. Y eso apela a una reflexión en torno al lugar que se le confiere a este Parlamento y la cultura parlamentaria que subyace. Por lo tanto, a la calidad de la democracia parlamentaria, cuestión a la que me referiré más adelante. Erabat sinetsita gaude herri hau bide gurutze batean dagoela. Eta ondorioz, gaur hemen eztabaida politikoak behar duela eztabaida politiko sakon bat. Garrantzi gorena duela gaur hemen egitera goazen eztabaida politikoak. Eta horregaitik EH Bilduk erabaki hartu du nire hautagaitzaren bidez ezkerreko soberanismoak. Herri honen etorkizunaren gainean, momentu honen gainean daukan ikuspegia ona ekartzeko eta zuekin partekatzeko. Hauxe da gure ikuspegiaren muina. Gure ustez, herri honek behar du eraldaketa nazional berri bat. Eraldaketa nazional
berri baterako garaia da hau. Herri honek behar du inflexio puntu bat, behar du arnaz berritze bat, inertziak hautsi eta norabidea finkatzea. Eta horrek esan nahi du herri proiektu partekatu bat eta gobernantza eredu berri bat. Hori da gaur azaltzera gatozena eta hori da gaur nik egingo duana. Kasik 350.000 Euskal Herritar ordezkatzen duen ezkerreko soberanismoen ikuspegia da ona dakardana gaurko investidura saio honetan. Estamos absolutamente convencidos y convencidas de que la situación global, el diagnóstico estructural del estado de nuestra nación y la dimensión y la complejidad de los retos sociales que afrontamos invitan a un ejercicio político urgente. Construir las bases para un proyecto de país compartido y un modelo de gobernanza nuevo. Este momento histórico exige recobrar ambición nacional y pensar la acción política desde la óptica de una nueva transformación nacional. Garai nahasietan bizi gara, aldaketak oso handia dira, hain dira handiak eta hain datoz azkar ezen aro aldaketa baten gaudela esan baitezakegun. Europar hauteskundeetatik atera berri gara, eta badak eskatzeko motiborik, hauteskundeak utzitako mapa politikoaren argitara. Eskuin muturaren gorakada errealitate gordina da mendebaldeko herrialdetan. Gaur, eskuin mutur hori munduko potentzia ekonomiko nagusietako gobernuetara iristen ari da. Frantzia eta Estatu Batuetan aurki izango diren hauteskundeak ikuskizun. Eta eskuin mutur honek agenda hirukoitza dakar. Eskubide murriztailea gizarte talde zaurgarri eta aspiratuekiko, supremazista komunitate nazional minorizatuekiko eta negazionista krisi ekologikoarekiko. Eta dagoeneko gobernatzen ari den herrialdetan ikusten ari gara zer egiteko gai diren, bereziki emakumeen erabakitzeko eskubidearen aurka, sexu aniztasunaren edota persona arrazializatu eta migratuen bizitzekiko. Honi aurre egiteko ezinbestekoa dira kontentzio dikeak, fronteak, bai instituzioetan eta bai kalean, baina behar dugu hori baino gehiago. Aldi berean behar dugu eskubidetan aurrera egiten laguntzen diguten politikak. Eskuin muturari eskubide gehiagorekin egiten baizaio aurre. Europak eskuinerantz biratu du eta kezkaz bizi dugu garai hau arriskuez jabetzen baikara. Historiak ikasgai franko utzi baitizkigu. Mehatxu hau populismo gisa izendatu du Europako establishmentak. Eta terminoaren egokitasuna gora bera, zera esan nahi dugu. El populismo es lo que ocurre cuando la clase política no es capaz de dar respuestas. Tal como apunta la reciente declaración de Berlín, auspiciada por el Foro por la Nueva Economía, mayo de 2024, lo que se necesita es un nuevo consenso político que aborde los factores profundos de la desconfianza de la gente en lugar de centrarse simplemente en los síntomas. Zeren eta ohitua gaude, ohituegiak, analisi fenomenologiko eta soziologikotara. Eta gutxiago bizitzen ari garen gertaera eta joera larrien oinarrian dauden kausa politikoak aztertzera. Krisi klimatiko eta ekologikoaz diardugu eta badirudi ausazko fenomenoa dela. Eta ez auzitan jarri barreko garapen eredu baten ondorio zuzena. Desberdintasun sozialak handitzen ari dira, baina ez dirudi kausa efekturi dagoenik ekonomiaren finantzarizazioarekin, desarautzearekin, austeritatearekin, individualismoa gizarte antolamenduaren oinarriak erasaten ari da, eta irudi luke, gainean tokatu zaigun fenomeno meteorologiko bat dela edo fenomeno meteorologiko batez ari garela. Baina ez aldu horrek lotura zuzenik konsumismo posesiboarekin edota bizitzaren ia eremu guztien merkantilizazioarekin. Bakardade ez desiratuaren ondorio psikosoziala ekarri ditu agenda publikora. Buruko osasun arazoen determinantez, aldiz deusez. Merkatuaren eta individuaren artean ehundura komunitario guztiak sobera dituen sistema sozioekonomikoari eta ideologiari erreparatzeke. Gaur, globalizazio neoliberalaren porrota bizitzen ari gara. Los países occidentales todavía no se han recuperado de la crisis financiera de 2008, que supuso la implosión de la promesa de libre mercado iniciada por Thatcher y Reagan, a la que después se han sumado la crisis de la deuda soberana, una pandemia global, la vuelta de la guerra, un nuevo shock de precios de energía, el retorno de la inflación, la subida de los tipos de interés y la emergencia climática. Lo cierto es que el paradigma neoliberal, causante de la crisis sistémica que padecemos, ha marcado la política económica de los últimos años, bajo los principios de que la pérdida de ingresos derivada de la bajada de impuestos se compensaba con un aumento de la actividad
económica, que reducir el papel del sector público era imprescindible para estimular el dinamismo de la economía, y la asunción del dogma de la austeridad fiscal expansiva. Un marco asumido por buena parte del espectro político y no solo por los sectores más conservadores. Y de aquellos polvos, estos lodos, por utilizar un refrán en boga últimamente. Gaur, bizi dugun momentu ekonomikoaren diagnosi elementu nagusia zera da. Azken hamarraldietan hegemonikoa izan den paradigma ekonomikoaren porrotaren aurrean gaude. Zeinak mendebaldeko sistema politikoak higatu dituen. Nagusiki errenta ertaineko langile klaseak sufritu duen pobretzaren ondorioz. Egoera honetan, konsensu neoliberala hautsi eginda. Geroz eta ahots gehiago adierazten dute politika ekonomiko berri bat martxan jarri beste aukerarik ez dagoela etorkizuna bermatzeko. Eta nahikoa ikerketa badago esateko posible dela industria politika berri bat, lanpostu onak, mundu mailako gobernantza hobea eta klima politika modernoak guztiontzako posible direla. Hobe genuke momentu ekonomiko eta politiko hau ondo irakurtzea. Sartu baigara jada 21. mendeko urte erabakigarritan. Gaur, garai nahasi hauetan jokatuko da herri honen etorkizuna. Eta argitasuna behar da analizian. Azaleko azterketetan lokaztu eta lokartu gabe. Aro aldaketa batean gaude. Eta badira 3 megafaktore datozen urteetan gure herriaren paisaia ekonomiko, sozial eta kulturala erabat aldatuko dutenak. Iraultza teknologikoa, krisi klimatiko-ekologikoa eta aldaketa soziodemografikoak. Eta hau guztia testuinguru geopolitiko zailean, non 2.0 gerra hotz baten testuinguruan gauden Estatu Batuen eta Txinaren artean. Eta hau guztia eskalatze militar baten mehatxupean. Eta halako egoeran, Europar batasuna ageri da autonomia estrategikorik gabe, autonomia politikorik gabe, eta batasunaren oinarriak inoiz baino ahulago. Eta ezin dugu testuinguru globalari egiten diogun irakurketa bukatu, gerraren apologia egiten ari den Europako eliteari gure arbuio erabatekoa adierazi gabe. Zein da eskalatze militarrak egunez egun indartzen duen agertoki posible bakarra, ez bada 3. gerrate mundial bat zeina hondamendia izateken gizadiarentzat. Nora garamatzazue, nola irabazten zaio militarki potentzia nuklear bati ez bada gerrate termonuklear baten bidez, non denok galtzen dugun. Gogorazpen bat egin nahi dugu, zentzu hortan. Euskal Herriak ezetz esan zion otani. Hori da Euskal Herriaren borondate demokratikoa kontrakorik frogatzen ez den bitartean. Eta herritarren hitzari errespetua zor zaio. Nola dago Euskal Herria halako testuinguru globalean hainbeste aldaketa gertatzen ari diren momentu honetan? Ezinbestekoa zaigu gure herriaren egoeraren inguruko diagnosia egitea. Ezin baitaiteke herri proiekturik planteatu diagnosi zorrotzi gabe, gure herriaren analisi estrukturalik gabe, gure nazioaren egoeraren gaineko analisi estrukturalik gabe. Eta egiturazko azterketa horrek, analisi zintzo eta orekatu batek, adierazten duena da gure herriaren metabolismo komunitarioa ahultzen ari dela, inertziak mugitzen gaituela eta ez dugula jakin etorkizuna behar beste prestatzen. Hori da, ezkerreko soberanismoak herri honen egoeraren inguruan, gure nazioaren egoera egiturazkoaren inguruan egiten duen azterketa. 3 ezaugarrik, gure ustez, ezaugarritzen dute gure egoera momentu honetan herri gisa. Bat, gure metabolismo komunitarioa ahultzen ari da. Bigarren, inertziak mugitzen gaitu eta 3. ez dugu jakin etorkizuna garai hain erabakigarri hau behar adina prestatzen. Izan ere botilak zuloa du, ura galtzen dugu. Botilari ura dariola azaltzen duten hainbat adibide jarriko ditut labur jarraian. El sistema comunicativo vasco. La digitalización y el uso masivo de los smartphones ha producido un debilitamiento muy acusado del sistema comunicativo vasco en los últimos 10-15 años. Hoy las y los jóvenes vascas están desertando de los medios de comunicación tradicionales. El espacio comunicativo se está diluyendo en el español. El 70% de los y las jóvenes de entre 14 y 19 años no consume ningún medio de comunicación tradicional con sede en Euskal Herria. ¿Cómo se socializarán las nuevas generaciones en términos culturales, lingüísticos, políticos, en cuanto a sistema de valores?
Y hoy la supervivencia misma de todos los medios de comunicación comunitarios vascos, sin excepción, está en entredicho en el corto plazo, con el consiguiente riesgo para la salvaguarda de la pluralidad política en tiempos en los que serán las grandes plataformas tecnológicas las que determinen por medio de algoritmos qué se considera verdad. Euskara, azken 20 urteetan ahuldu eginda indar berritze bulkada. Datuek geldotze aro batean gaudela, sartu garela erakusten dute. Eta honako argi gorriak identifikatzen dira: arnasguneen ahultzea, kulturgintzaren erreferentzialtasunaren galera, telebistaren gainbera, konsumoaren fragmentazioa eta erabilera kurbaren estankamentua. Eta egoera hontan, hizkuntzaren berreskurapenaren prozesuaren egoera hontan, gertatzen ari da hainbat gauza. Lehena, hizkuntza gaitasunen eta motivazio sistemaren garapenean urratsik eman gabe, erabilera kurbak ez duela gora egingo, aitzitik beheranzko joerari eustea zaila izango dela. Hori da gaur soziolinguistikak dioskuna. Nahikoa soziolinguistika dakigu gaur hau baieztatzeko. Aldi berean, euskararen kontrako oldarraldi politiko judizial bat gertatzen ari da, 1982ko konsensuak auzitan jartzera iritsi dena. Eta gaur, 21. mende hontan, gizarte hain desberdinean eta baldintza kultural hain desberdinetan, 20. mendeko hizkuntza politiketako askok ez digute balio. Datu esanguratsu bat emango dut gure kultur sistemaren inguruan. Gure kultur sistema ahultzen ari dela erakusten duen datu zehaz bat emango dut. 2021 eta 2022 urteetan, euskarazko liburuen salmentak 7,9 egin zuen bera. Gaztelera eta ingelesezkoek 1,3 eta 3,8 gora. 2022-2023 urteetan jaitsira 3,5 izan zen. Gaztelera eta ingelesezkoek 3,6 eta 9,1 egin zuten gora. Eta ez dago arrazoi komertzialik berak adau azaltzen duenik. Beraz, datu hau bada adirazle argi bat nola gure kultur sistema ahultzen ari den momentu hontan. Industria. Estamos asistiendo a una progresiva pérdida de capacidad de decisión, la entrada de fondos de inversión, la falta de relevo en empresas familiares. Estamos perdiendo arraigo en importantes empresas tractoras y se está produciendo una creciente venta de pymes vascas. Desde la crisis de los años 90 no se han realizado apuestas industriales estratégicas. Eta autogobernuari dagokionez. Abordamos el debate sobre un nuevo autogobierno no solo con la rémora del incumplimiento del mismo durante más de 4 décadas, sino especialmente desde la enorme devaluación sufrida en sus contenidos por la acción del legislativo español y su brazo jurídico, el Tribunal Constitucional. La deformación total de las competencias de carácter exclusivo o llamadas forales, a través de la acción del Estado, ha devaluado el ya de por sí insuficiente contenido estatutario, hasta dejarlo mutilado y estratégicamente lastrado. Beraz, lehen ezaugarria, botilak ura galtzen du, gure metabolismo komunitarioa ahultzen ari da testuinguru historiko honetan. Inertzia kudeatu da, eta hori erakuste duten hainbat adibide jar daitezke eta naiz asko luzatuko. Baina azkenengo urte luzetan, azkenengo hamarkadetan hegemonikoa izan den ideologia neoliberala, hegemonia neoliberal horrek ere izan du hemen bere traslazioa. Iragazi eginda bertako gobernuen eta alderdien pentsamentu ekonomikoan. Euskaltel kasua da horren paradigma argiena. 81. hamarkadan Eusko Jaurlaritza zuntz optikoaren azpigituran inbertitu zuen. Azpigitura estrategiko batean. Bere gaineko kontrol publiko eta soziala bermatuz aurrezki kutxekin batera. Mende honetako iragan hamarraldian saltzea erabaki zuen. Merke saldu ere. Zer da gertatu dena urte horietan gobernuko alderdien pentsamentu ekonomikoan batetik besterako urratsa emateko. Así se expresó la consejera de Desarrollo Económico, Sostenibilidad y Medio Ambiente, Arantxa Tapia, el 11 de abril de 2021. Se impulsaron proyectos estratégicos en telecomunicaciones, Euskaltel, Aeronáutica, Aernova y Energías Renovables, Gamesa. Podríamos añadir más, Ibermática o Eólicas de Euskadi, por ejemplo. Después, las tres volaron solas. Nuestro papel es el de iniciar nuevos sectores. No vivimos en un país comunista. El gobierno no ha de ser propietario de esas firmas. El pensamiento económico que expresan esas palabras tiene mucho de ese neoliberalismo cuyo fracaso era tan evidente años atrás, porque mientras tanto, el gobierno francés, de la mano de Emmanuel Macron, publicaba el 100% de la mayor empresa energética de Francia.
Las consecuencias de seguir la corriente neoliberal también se pueden apreciar en el mercado inmobiliario, con los precios de alquiler y de vivienda disparados y con una oferta de alquiler prácticamente inexistente, o en la apuesta desaforada por el cemento y el asfalto. Entre 2007 y 2014, las instituciones de Araba, Bizkaia y Guipúzcoa destinaron 2.538 millones de euros a carreteras y 2.409 millones a innovación. Beraz, nahikoa adibide daude esateko inertziak mugiarazi gaituela, inertziak mugitu gaituela eta inertzia hori izan da hegemonikoa izan den sistema eta ideologia baten inertzia. Eta horren guztiaren ondorioz gure zentzu komunitarioa lausotu eginda eta funtsezko galdera batzuk bere garaian herrigintza prozesu emankorrak abiarazteko baliagarriak izan ziren funtsezko galdera batzuen erantzunak bidean gelditu dira. Zein da gaur ondorengo galderei ematen zaien erantzunik baldin badago erakundeen pentsamentu politikoan. Zein da Euskal Irrati Telebistaren funtzio sozialak gaur, 21. mendean? Ze unibertsitate eredu nahi dugu? Zer da Euskal Herriak mundura proiektatu nahi duena? Zein kultur politika behar dugu? Nolako sektore teknologikoa eratu genezake? Zer egin borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakundekin? Bere garaian, herrigintza prozesu emankorrak sortu zituen gure zentzu komunitarioa lausotu eginda eta funtsezko galdera batzuen erantzunak bidean gelditu dira. Eta hirugarren ezaugarria momentu hau gure herriaren egoera ezaugarritzen duena. Ez dugu jakin etorkizunan behar beste prestatzen eta hontan ere enaiz luzatuko, baina transizio energetikoa izan daiteke adibide bat. Lehen sektorean egoera beste bat, zaintzen eta gizarte zerbitzuen sistemaren egoera izan daiteke beste bat, Osakidetzaz hitz egin dugu nahikoa kanpainan, eta etxebizitzaz ere bai. Algo hemos avanzado. Hoy nadie pone en cuestión que tenemos un problema en Osakidetza y que tenemos un auténtico problema con la vivienda en este país. Beraz, gure herriaren diagnosiak ondoko ondoriora garamatza. Eraldaketa nazional berri baten beharrean gaude. Zeina atzera ezina zaigun. Eta horretarako beharrezkoa zaigu oinarrizko osagai komunak identifikatzea eta hortik herri proiektu partekatu bat osatzea. Eta herri proiektu horrek behar duen gobernantza berria definitzea. Hoy toca hacerse cargo del momento y del país. Y eso significa trascender la política partidista y formular un proyecto de nacional desde unas bases compartidas. Nos tenemos que dotar de un proyecto de país compartido y una gobernanza que nos dé estabilidad. Una estabilidad necesaria, construida sobre bases compartidas, para avanzar como pueblo en función de nuestras capacidades y nuestras posibilidades. Hoy, un ejercicio de realismo, responsabilidad y eficacia política exige, 1, recobrar la ambición nacional y pensar la acción política desde la óptica de una nueva transformación nacional. Aceptar que esa transformación nacional debe ser acordada y guiada de manera cooperativa por el conjunto de nuestra sociedad, de sus agentes sociales, económicos, académicos, políticos y culturales. Y 3, tener muy claro que la potencialidad y fuerza transformadora de la sociedad vasca es la única garantía de éxito. Beraz, testuinguru historiko hontan eta herri honek bizi duen egoera aintzat hartuta eta herri honen eta nazio honen egoeraren diagnosi estruktural bat eginda, ezinbestekoa zaigu hortik herri proiektu partekatua formulatzea. Eta hori da gu gaur hemen egiten saiatuko garena. Lehenik eta behin, uste dugu azpimarratu egin behar dela legebiltzar hontan, osatu berri den legebiltzar hontan, bi gehiengo oso argi daudela. Inoiz baino argiago adierazten direnak. Legebiltzar honen historian inoiz ez da gertatu bi gehiengo hoiek hain modu argian adieraztea aldi berean. Badago gehiengo bat, abertzale soberanista dena, inoizko handiena, 73ak zehazki defendatzen du legebiltzar hontan Euskal Herria nazioa dela eta erabakitze eskubidea dagokiola. Eta aldi berean, badago gehiengo oso bat, bere burua ezkerrekotzat duena. Esta realidad parlamentaria, que es reflejo de la voluntad democrática expresada en las urnas, pone en evidencia que los 3 territorios históricos son mayoritariamente soberanistas, igualmente progresistas, que existen mayorías que reclaman avances en términos sociales de carácter igualitarista y mayores cotas de autogobierno para profundizar en la construcción de una nación solidaria, abierta a nuestro entorno y conectada a un contexto mundial absolutamente globalizado.
Se articula la sociedad vasca, por lo tanto, sobre dos ejes, que son el eje social, progresista, igualitarista, y el eje nacional, abertzale, soberanista. La pulsión social y nacional que tracciona la construcción comunitaria de nuestro país. Eta uste dut ikuspegi demokratiko batetik bi gehiengo argi hoiei errespetua zor zaiela, ezin zaiela muzin egin gehiengo demokratiko hoiei. Mandatu herritar bat adierazten bai dute. Eta ezin dezakegula jarraitu herri honen aspirazio nazionalak atzentzen, lausotzen edo kamusten, eta ezin dezakegula jarraitu herri gisa, gizarte berdinzaleago bat eraikitzeko dauzkagun gaitasunei uko egiten. Euskal gizarteak modu demokratikoan gehiengoz adierazten dituen desirak itotzea litzateke hori. Mandatu herritarra alderdi politikoen epe motzeko galbaetik pasatzea. Eta batez ere herri honen potentzialei uko egitea, potentzial eraldatzaileei uko egitea. Eta bigarrenik, esan nahi dut, bi gehiengoiek ez direla antagonikoak eta ezin daitezkela elkarren aurka jarri. Ez bada burujabetzaren konzepzio erreakzionario batetik, zeina gure herrian inexistentea den. Gaurko munduan burujabetza da gizarte kohesionatuagoak, berdinzaleagoak eta autoaskiagoak, ondorioz iraunkorragoak, sortzeko bitartekoa. Hoy, ante el fracaso de la globalización neoliberal y la manera en que ésta ha llevado al debilitamiento del poder público, en un mundo dominado por poderes oligárquicos, la reivindicación de la soberanía es la reafirmación de la democracia. La reivindicación de la soberanía representa la reafirmación de la democracia. Y hoy, en una época de desarraigo y crisis identitaria en la que el ansia de pertenencia se manifiesta con la misma fuerza que el ansia de seguridad material, la identidad comunitaria, el sentido de pertenencia a una comunidad solidaria y abierta es el ingrediente fundamental de cualquier proceso de transformación. Por lo tanto, hoy, más que nunca, el eje social y el eje nacional son las dos caras de una misma moneda. Toca hacerse cargo del momento y del país. Lehenengo aberria eta gero alderdia, edo aberria beti alderdien oso gainetik. Y hoy H. Bildu propone lo que entendemos son los mimbres para un proyecto de país compartido. Un suelo común, 6 espacios de encuentro, 5 ámbitos donde creemos que tenemos que ganar condiciones materiales y las bases para un nuevo estatus político que nos dote de las herramientas jurídicas y políticas necesarias para dar cauce a la voluntad mayoritaria de este país. Gaur, hauze da, guk proposatzea gatozen herri proiektua, eta hauzera egitera gatozen proposamena. Lehengo eta behin, lurzoru partekatu bat proposatuko dugu herri proiektu hori eraikitzen hasteko. Lurzoru partekatu bat zedarritzea ezinbestekoa baita. Eta uste dut, baudela bi oinarri, legebiltzar honetako bi gehiengoak ere onartu ditzaketenak edo parteka ditzaketenak, baldin eta garai historiko honen kontzientzia argia baldin badaukatu. Herri proiektu bate behar du sendotasuna, eta horretarako ezinbestekoa da oinarri partekatu bat zedarritzea, oinarri partekatu bat pausatzea. Eta bi oinarri planteatzen ditugu. Lehena, bat egiten aldugu legebiltzar honetan ordezkaritza dugun tradizio politiko desberdinok baieztatzean badela Euskal Herria deritzan herri bat nazioa dena. Onartzen aldugu Euskal Herriak bere osotasunean errealitate nazional propioa osatzen duela. Podemos establecer como primer pilar sobre el que construir un proyecto de país, el hecho de que el pueblo vasco manifiesta una identidad nacional diferenciada, que debe ser reconocida y respetada a todos sus efectos y que la construcción de esa nación no es un proceso excluyente, sino la oportunidad de tejer una comunidad inclusiva y solidaria que cuide de sus conciudadanas y ampare sus derechos. Bigarren oinarria, podemos convenir las diferentes tradiciones políticas en este Parlamento. Ahora que el consenso neoliberal se ha roto y se recupera una concepción activa del papel del Estado, en que existe suficiente experiencia acumulada como para afirmar que es imperativo superar las políticas neoliberales si realmente queremos garantizar la cohesión social y transitar hacia formas de organización social que quepan dentro de los límites biofísicos del planeta. Es decir, que tal como apunta la Declaración de Berlín del Foro por la Nueva Economía, el mercado por sí solo no detendrá el cambio climático, ni conducirá a una distribución menos desigual de la riqueza. Que reducir los impuestos a las empresas y a los ricos como medio para estimular la inversión empresarial a corto plazo y beneficiar a la sociedad en general a largo plazo, el llamado efecto derrame, ha fracasado.
que debemos concebir el sector público como una entidad activa y dinámica y ya no puramente regulativa o disciplinaria como en la era neoliberal, y que subordine el funcionamiento del mercado a propósitos de interés público-social, proyectando para ello una dirección para el desarrollo económico y la innovación tecnológica, asumiendo un papel proactivo y dinamizando la economía de tal manera que instituciones y empresas, sí, sean co-creadoras de mercado, pero compartiendo riesgos, pero también beneficios. Beraz, honatz gure proposamena. Legebiltzar honetan adierazten dien bi gehiengo handiak, 3 herrialde hauetako euskal gizartearen bi ardatz egituratzaileak, bietako bat gutxitu edo erlatibizatu gabe eta elkarren kontra jaurti beharrean, artikula ditzagun bi oinarriak partekatuz. Naziogintza garaikidea eta politika ekonomiko post-neoliberala. Horixe da gure ustez etorkizuneko herri proiektu bati sendotasuna eta egonkortasuna emango lioken lurzoru partekatua. Eta uste dut lurzoru horren gainean eraiki daitekela proiektu partekatu bat, non elkarguneak identifikatu ditzakegu. Badakizue hori izan dela gure ahalegina kanpainan zehar. Elkarguneak identifikatzea. Gure artean desberdintasunak baitaude, egon badaude, normala da, hori da demokratikoa. Demokrazia hori da hain zuzen ere diferentziaren kudeaketa, gatazkaren kudeaketa, hori da hain zuzen ere demokrazia. Desberdintasuna daude EAJ eta EH Bildun artean, EAJ eta PSen artean eta PS eta EH Bildun artean. Hori da normala, baina herri txiki bat gara. Itxaso zabalean, gure neurritik oso gora arrotzen diren olatuek astindutako uretan. Beraz egin dezaguna alegina diferentziez gain adosguneak ere topatzeko, elkarguneak bilatzeko. Herri hau eta zehazki 3 lurralde historikok ezin daitezke gehiengo osoz gobernatu. Baina ez da ere oinarri sendoen gainean eraikitzen ez diren koalizioen bidez ere. Herri honek egonkortasuna behar du. Eta egonkortasuna lortzen da herri eraikuntzan denboran mantentzen den politika publiko koherentekin. Horrela soilik gauzatu daiteke egonkortasuna. Ez dago egonkortasunik herri erronka nagusien gaineko norabide estrategiko argiri gabe. Eta herri hau plurala den neurrian norabide estrategiko hien zehaztapena partekatua izan behar da neurri handian ala beharrez. Kontrara ez dago egonkortasun emankorrik. La única fuente de estabilidad, entendía la estabilidad, como una estabilidad transformadora, es decir, aquella que permite condiciones suficientes para desarrollar procesos transformadores, es la articulación de consensos fundamentales sobre un proyecto de país. Es nuestro deber empeñarnos en la búsqueda constante de elementos comunes. Y por ello, hoy, nosotros y nosotras proponemos 6 espacios de encuentro y colaboración, junto con la definición de 25 retos de país sobre esos espacios de encuentro para la próxima década. 6 elkargune proposatuko ditugu. Eta horietako bakoitzean, datorren amarraldirako ikusten ditugun herri erronkak definitzen saiatuko gara. Honakoak dira elkargune horiek. Bat, burujabetza estrategikoa irabazi behar du herri honek. Autosufizientzia emendatze aldera. 2, ongizate egiturak eraldatu egin behar ditugu. Errealitate soziomografiko berrian gizarte berdintasuna bermatzeko helburuz. 3, aztarna ekologikoa jeitsi egin behar dugu. Krisi ekologikoaren testuinguru historikoan geure ardurak har ditzagun. 4, hezkuntza sistema berritu egin behar dugu. Gure herri eraikuntzaren zutabe nagusitakoa dena. 5, identitate komunitarioa sendotu egin behar dugu. Zeina funtseskoa zaigun edozelako gizarte eraldaketari berme nahikoz heltzeko. Eta 6, segurtasun eredu propio bat sortu behar dugu, joera autoritarioen aurrean giza eskubideen errespetua gailendu dadin. Banamanan joango naiz elkarguneak proposatuz eta elkargune horien gainean proposatze ditugun herri erronkak zerrendatuz. Lehena, subiranotasun estrategikoa irabazi, autosufizientzia irabazi. Burujabetza formala ezinbestekoa zaigu herri gisa, 21. mendean behar ditugun politika publikoak garatzeko. Baina burujabetza formalarekin batera, burujabetza materiala ezinbesteko osagaia da, bizi baldintza duinak garatzeko testuinguru historiko hontan. Gure elikadura edo energia sistemak, industriak eta oroar ehun produktiboa edo finantza sistema testuinguru ezegonkorrera egokitzea gakoa izango da datozen urteetan.
Oinarrizko prozesu sozioekonomikoetan ahalik eta autosufizientzia handiena izatea, fenomeno globalen aurrean erresilientzia irabazteko, gakoa da garai historiko honetan. Eta Euskal Herriak urgentzia egin behar du hausnarketa estrategiko bat, 3 gutxienez esparru nagusitan. Elikadura autosufizientzian nazioarteko merkatuen eragin erabakigarriaren menpekotasunetik nola aldendu eta gertuko elikadura osasuntsu bat nola bermatu, nola hasi irautzen egun dugun kanpoko energia iturri kutsakorrekiko menpekotasun itzala, eta nola egin industria ehuna errotzeko gure lurraldean, eta nola eraldatu ehun hori paradigma ekonomiko berri batera egokitu dadin. Elikadura sistemari dagokionez, honako herri erronkak proposatzen ditugu. Lehena, 2030erako premiazko elikagaien autohornikuntza maila 50%era igotzea. Horretarako, besteak beste elikagaia prozesatuta banatzeko goi zentro martxan jarri, lurralde bakoitzeko biltegi publiko komunitario bat ezarri, 1.000 menu agroekologiko emateko behar beste sukalde zentral antolatu, gutxienez 100 ikastetxetan sukalde propioa eraiki, eta bar, eta bar. Bigarren herri erronka, lehen sektoreko erretiro bakoitzeko erreleboa bermatzea. Horretarako besteak beste ordezkapenak eta errelebo programetan parte hartzeko formakuntza eta enplegu planak, lanbiderekin elkarlanean, lehen sektoreko babes erregimenaren baldintza gainontzekoekin parekatzea, besteak beste baja eskubidea, lan orduak, oporrak eta bar, bidezko prezioen itun soziala, elikadura kontseilua eta tokiko elikadura kontseiluen sarea sortu, elikadura katearen jardun bide egokiak ikuskatzea eta bermatzeko baliabideak indartzea. Energiari dagokionez, 3. herri erronka, kanpoko energiarekiko menpekotasuna 70%era murriztea datozen 8 urteetan. Horretarako besteak beste, 3.000 megabatio berriztagarri instalatu, lurraldea modu orekatuan ordenatzen duen lurraldeen plan sektoriala onartuz, udalerri bakoitzeko gutxienez komunitate energetiko bat sortzea, eskualdekako energia bulegoak irekitzea, eraikinen 25%an plaka fotovoltaikoak instalatzea, 100%an publikoak diren eskala handiko 5 proiektu berriztagarri martxan jartzea, energia konsumoa 15% jeistea, klima legea garatuz, eta bar, eta bar. Eta industriari dagokionez, 4. herri erronka, gure industriaren posizionamentua hobetzea, honako helburuak finkatuz. Balio erantzi gordina, barne produktu gordinaren 25% izatea, lortzeko bideari ekitea. Maila teknologiko ertain altuko eta altuko esportazioak 10 puntu gehitzea, esportazio guztien 74%. Maila teknologiko altuko esportazioen kasuan 5% muga gainditzea. Teknologian eta ezagutzen intensiboa diren sektoretako enplegu portzentaiari dagokionez, Europako eskualdeko rankingan 10 posizio berreskuratzea. Barne produktu gordinean 3% inbertitzea ikerketa garapenean eta berrikuntzan. Gaur egun 2,02 delarik. Sektore publikoak ikerketa garapenean egiten duen alegina bikoiztea. Legealdian 150 egitasmo produktibo estrategiko diseinatu eta gauzapen prozesuan jartzea. 5. herri erronka, gure industria ehunaren erabaki zentroak mantendu eta hobetzea eta lurraldearekiko erantzungizuna gehitzea. Alcanzar un consenso sobre el carácter de interés general del impulso del acceso de los y las trabajadoras a la participación en la gestión y en el capital de la empresa, proponiendo modificaciones en normativa fiscal, impulsos legales, impulsos financieros, etcétera, etcétera. Y para acometer con éxito estos retos relacionados con la industria es necesario un incremento de las capacidades públicas y la articulación de nuestro músculo financiero público y social. Para ello se identifica la necesidad de crear las siguientes estructuras: un centro de prospectiva económica, un instituto para emprendimiento público, un observatorio de política industrial independiente, un consejo asesor para el diseño de la política industrial, un fondo soberano de inversión estratégica entre 1.800 y 2.500 millones de euros y movilizar como mínimo un 85% en proyectos de inversiones estratégicas y actuaciones de arraigo. Bigarren elkargunea, ongizate egiturak eraldatu. Gaur, errealitate demográfico berriak, los cambios que se están produciendo en el mercado laboral, así como la incertidumbre económica, nos obligan a repensar nuestras estructuras de bienestar, garantizando un sistema sanitario público, transformando los servicios sociales hacia un sistema público comunitario de cuidados y actualizando los mecanismos de protección social y tomando medidas estructurales para garantizar el derecho subjetivo a la vivienda. Seguramente lo que está en juego en estos momentos es si se ahondará en la dirección actual de claro retroceso en la prestación de un servicio de calidad en el sistema sanitario o se retomará la apuesta por un sistema público sanitario de calidad con una atención primaria como base fundamental de ese sistema.
Por otra parte, se requiere de una nueva conceptualización del sistema de servicios sociales, que reconozca los trabajos de cuidado, los colectivice y los dignifique, sacando al ámbito de lo monetizado muchas tareas que hoy desempeñan las mujeres en esferas invisibles de la economía. Zen eta zaintzaren gaineko eztabaidak erdigunekoa behar du. Mugimendu feministak aldarrikatzen duen eran. Izan ere, zaintza gaur dira desberdintasun sozialen areagotzaile eta genero desberdintasunen iturri. Gaur milaka emakumek familien barruan edo etxeko enpleguaren bidez modu ikusezinean eta baldintza prekarioetan betetzen dituzte zaintza lanak. Eta ondorio zaintza lan horiek askotariko ondorioak dituzte persona hoien bizitzetan eta beren etorkizunetan. Zaintza lanen merkantilizazioa da milaka emakumeen lan prekaritatearen kontura egiten ari den zerbait. Eta horrela sostengatzen dira ekonomikoki zein sozialki. Beraz, 6. herri erronka, biztanleriaren osasun egoera aztertzen duen hurrengo euskal osasun inkestan, 2028koan, oraingo joera negatiboa iraultzea. Horretarako, osasun profesional gabesteari egiturazko erantzuna ematea. Lehen arretan longitudinalidadea bermatzea. Maila lokalean zaintza komunitarioa egikaritzeko lehen arreta, gizarte zerbitzuak, kirol zerbitzuak eta herritarrak artikulatu orientazio zerbitzuen bidez. 3 lurraldeetan osasun mentaleko sare publiko eredu bera eta bakarra egituratzea. Itxarote zerrenda murriztea eta herritarren eskura jartzea. Osasun determinanteengan eragiteko politikak diseinatu eta garatzea besteak beste. 7. herri erronka, zaintza duin eta unibertsaledako eskubidea bermatuko duen erakundetze berri bat abiatzea. Horretarako gizarte zerbitzuen ardura izango duen erakundetze berria antolatuz. 8. herri erronka, alokairuzko etxebizitza eskaintza eta parke publikoa handitzea. Horretarako, jadanik urbanizatuta dagoen lurzoruan edo eremu degradatuetan eraberritze integralak burutzea. Etxebitzak mugiaraztea ibiaren errakargoarekin eta etxebitza hutzen kanona aplikatuz. Etxebitza merkea lehentasunez erostea, tanteo eta retrakto eskubidea baliatuz. Hirigintzatik alokairuaren sustapena egitea, etxebitzen alokairuzko erregimena bertatik zehaztuz. 9. herri erronka, etxebitzen prezioa jeistea, merkatua erregulatuz. Horretarako, eremu tensionatu izendatu eta erreferentziazko prezio indizen sistema ezarriz. 10. herri erronka, bizi baldintza duinak izan eta oinarrezko baldintza ekonomika ziurtatzeko prestazioen sistema ordenatu, nahikotasunezkoa, koherentea eta integratua izan dadila bermatuz. Eta 11. herri erronka, harrera integralako lege bat ondu eta abian jartzea, harrera prozedura modu koordinatuan eta ikuspegi integral batetik egitean dela bermatzeko. Migrazioa eta kulturartekotasuna kudeatzeko euskal eredua jasoko duen legea, geure ezaugarri nazionalak aintzatetziko dituena. 3. elkargunea, aztarna ekologikoa murriztea. Klima larrialdian jarri dugu azpimarra azkenengo urteetan, eta ondo dago, baina ez da hori daukagun erronka ekologiko bakarra. Planeta mailako 9 muga ekologikotatik 6etan gainditugu jada planetaren karga almena. Gure konsumo material eta organikoa mundu mailan orokortuko balitz, ia 3 planeta beharko genituzke eta bakarra daukagu. Hortaz, aztarna jaistea imperatibo ekologiko eta etikoa da. Eta horrek behartzen gaitu gure jarduera guztia berrikustera. Jendarte osoa interpelatuz, bakoitza bere arduren eta bere erantzukizunaren neurrian, baina jendarte osoa dago interpelatua erronkonen aurrean. Premiazko ariketa kolektibo baten aurrean gaude. Eta behartua gaude gure jarduera sozioproduktibo jasangaitza irautzera. Gure jarduera berriro ere muga ekologikotan sartuz. Eta beti ere bizi baldintza duinak bermatuz. Eta horretarako erantzun asko ez dauzkagu, baina badakizkigu gauza batzuk. Badakigu zeintzu diren, gakoak edo estrategikoa diren esparruak zeintzuetan eragiten hasi behar garen denbora gehiago galdu gabe eta gure ardurak asumitzen. Beraz, 12. herri erronka. Baliabide fosilen erabilpena 25 puntu jaistea, 185-etik 160-ra. Horretarako, orain arte aipatutazko ez gain, 1.000 etxebizitza energetikoki birgaitzea, merkaturatzaile publiko bat sortzea eta klima legeak transizio energetiko justu eta orekatu baterako ematen dizkigun erramintak martxan jartzea. 13. herri erronka, elikadura sistemaren berotegi efektuko gasen isuriak erdira murriztea. 14. herri erronka, industriaren CO2 isuriak 150 murriztea egungokin alderatuz. Horretarako, besteak beste, isuri lotuako zergapetzea, autokonsumoaren sustapena, elektrifikazioa bultzatzea, bideo horri sektorialak diseinatzea, eta bar.
15. herri erronka, mugikortasunari loturiko CO2 isuriak 50% jeistea. Aurrez aipatutako ez gain, autoelektrikoak kargatzeko sareren doikuntza, mugikortasuna zerbitzu gisa ideiaren garapena, 0 km zirkuituen garapena, eta abar. 16. herri erronka, lurralde metabolismo zirkular bateranzko transizioa egitea. Apostar decididamente por la industria de la recuperación de materiales críticos e impulsar estrategias de residuo cero, ley de residuos y PTS. 17. herri erronka, ingurumen osasuntsu baterako eskubidea bermatzea. Proteger al menos el 30% del territorio para 2030 y mejorar la conectividad ecológica del territorio. Cumplir la estrategia sobre biodiversidad de la Unión Europea, garantizando que al menos el 30% de las especies y los hábitats que no se encuentran en un buen estado en la actualidad alcancen un estado adecuado o presenten una tendencia positiva. Laugarren elkargunea, hezkuntza berritu. Eraldaketa batean aurkitzen gara. 3 megafaktorek ardazten dute hezkuntza sistemak daukan edo pairatzen arien eraldaketa hau. Lehena, jaiotza tasaren beherakada, bigarrena aldaketa soziodemografikoak eta hirugarrena digitalizazioak. Eta badugu adostasun esparru bat, eta hori deitu genian hezkuntza akordioa. Eta bertan 43 ekintza hildo zehazten dira datozen 10 urteetarako. Berreskuratu dezagun hezkuntza akordioaren espiritua eta jar gaitezen 43 ekintza hildo hoien garapenean buru belarri. Eta badira patxada sartu beharreko prozesu batzuk, hezkuntza sistemaren eraldaketa hontan, badira presa daukaten prozesu batzuk, eta badira prozesu batzuk arnaz luzekoak izanagatik ere, aldaketa disruptiboak eskatzen dituztenak. Patxada sartu beharreko prozesu egitako bada, segurazki eraldaketa pedagogikoa. Ikastetxetan berrikuntza arduradunak izendatzea pausu ona izan da. Norabide egokian egindako pausu bat. Berritzegunaren berrantolaketa eta eraldaketa pedagogikoaren bidea, norabide zuzenean egiten hasi den prozesu bat izan da, agian presatxua. Ezinbestekoa da oinarri sendoa jartzea eta hezkuntza komunitatea egin nahi den eraldaketa horretarako alduntzea. Badira prozesu batzuk esan bezala presa dutenak, berandu baikoaz. Eskola mapa errealitate demografiko berrira egokitza da horietako bat. Prozesu konplexua eta kritikoa dena. Adostasun oinarri zabalak jarri ezean, tokian tokiko prozesuak sustatu ezean, nekez burutuko da modu arrakastatsuan. Eta gero badira prozesu batzuk arnaz luzekoa izanagatik jauziak eskatze dituztenak, aldaketa inkrementalik baimentzen ez dituztenak, disrupzioak galde egiten dituztenak. Klase eta jatorriagatiko segregazioa eta euskararen irakaskuntza dira horietako bi. Bietan jauzia egin ezean eta bietan batera, bietan galduko dugu eta asko euskalduntzean eta gizarte kohesioa. Beraz, 18. herri erronka, hezkuntza sistemaren 70% ikastetxe autoeratu deritzogun ikastetxe ereduan kokatzea. Zeri deritzogu ikastetxe autoeratu? 3 ezaugarri egosten dizkiegu ikastetxe autoeratuari. Autonomia du, lidergo pedagogikoa garatzeko, bere burua antolatzeko eta hezkuntza jarduera antolatzeko. 2. Komunitatearen parte hartzeaz osatu eta garatzen den hezkuntza proiektua du. Eta 3. Legez definitutako balio publikoari atxikitzen zaio. Hain beharrezkoa dugun eraldaketa pedagogikorako gako nagusia ikastetxe eredu hau da. Ikastetxe eredu hau da egin beharreko eraldaketa pedagogikoaren oinarria. Eta xede horri atxikitzen zaizkio hezkuntza akordioan jasotzen diren hainbat ekintza ildo. Eta erronka ontarako eskola publikoak behar ditu baldintza berriak irabazi. Desbentaja egora baitago hainbat aspektutan. Eta horretarako beharrezkoa da 1.000 milioi euroko inbertsio bat azpiegitura eta ekipamentuetan, datozen 10 urteetan, behin-behinekotasuna 5% jeistea eta irakasle ratioa jeistea. Eta hontan erreferentzia argia da Eusko Jaurlaritzak eta hezkuntza sailak lab eta interinoak taldearekin sinatutako akordioa eta bertan jasotzen diren konpromisoak. Lanpostua mantentzeko ondorioz baliabideak gehituz. 19. herri erronka, euskararen irakaskuntzan jauzia egitea. Egungo A, B eta D ereduko ikastetxei erdietsi beharreko hizkuntza gaitasunak zehaztu behar zaizkie. B2 hizkuntza profila definitu dugu legean irtera profil gisa. Helburu horretan sakondu egin behar da horrea. Ez badugu nahi helburu hori bihurtu da den helburu aspirazional inerte bat. Europako markoari gehitu behar zaio ikuspegi soziolinguistikoa eta ikuspegi historiko-soziala, historiko-kulturala. Hiztun oso bihurtzen gaituzten alderdi eta gaitasuna konsideratzea ezinbestekoa delako. Ala nola, norbere hizkuntzarekiko eta beste hizkuntzekiko jarrera eta atxikimendua,
hizkuntzaren estatusa eta hizkuntzekiko motivazioa. Dimentsio hauek dira ikastetxetako hizkuntza proiektutan txertatu behar direnak, eta helburu zehatzak ezarri datorren 10 aldirako. Hezkuntza sailak badauka eskura, euskara eta hizkuntzen markoa eraikitzen hezkuntza testuinguru eleaniztunean deritzan marko estrategikoa, hezkuntza komunitateko hainbat aditurekin batera landu dena. Eta hor, jasotzen diren eremu eta lerro estrategikoak dira martxan jarri beharrekoak denbora gehiago galdu gabe. 20. herri erronka, 10 urteren buruan eragin eremu bakoitzeko ikastetxeen arteko zaurgarritasunaren mailaren aldea, 8% jaistea gutxienez. Segregazioen kontrako herri ituna osatuz eta martxan jarriz horretarako. Eta beharko dugu onarpen dekretu berri bat, oraingoa motz gelditu baita, eta ezinbestekoa zaigu udal matrikulazio bulegoa martxan jartzea eta eskola planifikazioa deszentralizatzea. 5. elkargunea, identitate komunitarioa sendotu. Orain arte nagusi izan diren gizarte interakzio, sozializazio eta komunikazio paradigmak eraldatzen ari dira. Eta gure gizarte egituretan eraldaketa sakonak bizi ditu. Eraldaketa teknologikoak gainera bizkortu egiten du hau guztia, adimen artifizialak nabarmen, inpaktu handiko vektorea da. Beraz, halako testuinguruan gurea bezalako nazio komunitate batentzat, are zailagoa da bere identitatearen erreprodukzioa, are konplexuagoa gertatzen da. Eta gure nortasuna erreproduzitzeko giltzarriak diren eremuetan behar ditugu aldaketa sakonak. Hala nola, euskararen biziberritzean, kulturaren sorkuntza eta transmisioan eta komunikazio esparru autozentratuaren eraketan. Paradoxa batean kokatzen gara hala ere. Izan ere, testuinguru global eta azkar eta atomizatu hontan, euskara kultura eta identitate komunitarioa lokailu bihurtzen baitira euskal gizartearentzat, eskuartean ditugun erronka sozialei erantzuteko legami estrategiko gisa. Eta identitate komunitarioari dagokionez, behar dugu baita ere, iragan hurbilaren gaineko irakurketa kritiko bat. Katazka politikoak ekarri duen sufrimenduaren gaineko memoria plural baten eraikuntza. Ezin daitekelako etorkizuna eraiki iraganari bizkarra emanez. Beste behin adierazi nahi dut ezkerreko soberanismoaren erabateko konpromisoa datozenak izan daitezen adiskidetzarako urteak. Eta ezarri ditzagun guztien artean, eskubide guztien errespeton oinarrituko den bizikidetzaren oinarriak. 21. herri erronka beraz. Euskara ezagutu eta ulertzen duten herritarrak 72tik 80 igarotzea. Bide horretan euskaren ezagutza eskubide sozial eta unibertsala izatea lortuz. Euskaren arkitektura juridikoa gaurkotuz. Arnasgune soziofuntzional eta territorial iraunkorrak sortuz. Eremu sozioekonomikoan eskala jauzi handi bat eginez eta adimen artifizialean euskara katalanaren pare jarriz. 22. herri erronka. Geure ikuskeratik eraturritako kultur sorkuntza garaikidean, euskarazko fikzioan, arte eszenikoetan eta arte plastikoetan, urtean eskala handiko 20 ekoizpen sortzea. Kultur industria sendo eta sorkuntza sare profesional, berdinzale eta egonkor baten bidez. Eta nazioarteko goi mailako zirkuitu festival eta plataformetan ikusgarritasuna, irisgarritasuna eta lehiakortasuna lortuko duten kultur eta industria enbasada indartsu baten laguntzaz. 23. herri erronka. Euskal komunikazio esparru autozentratu, anitz, profesional eta konfiantzazkoa eratzea. 16-29 urte bitarteko gazteen 70% erreferentziala. Komunikazio kanal digital berrietan indartsua eta euskal lurralde guztietan implantazio egituratu eta sendoa izango duena. Eta 6. elkargunea, segurtasun eredu propioa sortzea. La seguridad será sin lugar a dudas, uno de los principales factores que determinen las tendencias sociales en este contexto histórico. Percibimos falta de seguridad, detectamos peligros potenciales que pueden condicionar nuestras vidas cotidianas y nuestros proyectos de futuro. Y existen factores, porque precisamente existen factores que pueden amenazar nuestro bienestar los factores que pueden amenazar nuestro bienestar y estabilidad serán numerosos en los próximos años. Muchos de ellos inexistentes en las formas sociales que hemos tenido hasta ahora. Por lo tanto, es necesario diseñar un nuevo paradigma de seguridad para tener una visión integral de la seguridad humana que responda a la interrelación de las complejidades y amenazas de los problemas de seguridad existentes,
como son la dualización social, los efectos del cambio climático, las nuevas formas de violencia machista, las pandemias, los ataques cibernéticos, etcétera, etcétera. 24. herri erronka. Osasun inkestaren pareko alitzategin segurtasun inkesta sortzea. Herritarren segurtasun maila neurtzeko momentuan eragiten duten faktore eta baldintzak kontuan hartuko dituen inkesta eguneratua sortzea. Zabaltzen diren diskurso eta datu interesatutatik haratago, herritarren segurtasunaren percepzioan eragina duten faktoren errealitatea ezagutu asmoz. 25. herri erronka. Azkena. Gertuko polizia ereduruako transizioa egitea. Horretarako ertzaintzaren eta udaltzaingoaren arteko funtzioen banaketa birdefinitu egin behar da. Udaltzaingoari emanez gertuko polizia komunitarioaren funtzio naturala. Ertzaintzaren formakuntza berezitua, biktimak hartatzeko prestakuntza eta protokoloak ezarriz. Ertzaintzaren espezializazioa desagertutako pertsona unitatea sortuz, haurretan erabeena, gorroto delituena, hirigintzakoena, administrazio publikoen eta ingurumenaren aurkako delituen unitatea indartzea, eta bar, eta bar. Beraz, proposatu ditugu 6 elkargune gure ustez posible direnak, 2 oinarri lehenik eta behin, oinarri horiek zerraitza duten lurzoruan 6 elkargune eta 25 herri erronka elkargune hoien gainean. Uste dut badiela nahikoa oinarri, nahikoa zume herri proiektu partekatu baterako. Baina, hortaz gainera, behar ditugu baldintza materialak irabazi gutxienez 5 esparrutan. Gaur egun ez dauzkagun baldintza material batzuk irabazi behar ditu halako herri proiektu bat garatu alizateko. Será necesario generar nuevas condiciones materiales en los siguientes 5 ámbitos. Necesitamos una administración altamente capacitada, un nuevo reparto de la riqueza, una red de ciencia y tecnología efectiva, incorporarnos al mundo digital de forma ética y equilibrada y la cooperación entre los territorios vascos. Gaitasun altuko administrazio bat ezinbestekoa da, sektore publikoak lidergo paper bat bete behar duelako eraldaketa prozesu hontan, aberastasunen banaketa berri bat behar da, bestela nekez bermatuko baititugu ongizate mailak eta ingo diegu aurre dauzkagun herri erronkei, eta badaukagu tartea horretarako. Bai, enpleguari dagokionez, gazten soldatez eta lan baldintzez hitz egin genezake, segurazki gero izango du aukera horretarako, eta hitz egin genezake baita aberastasunaren birbanaketaz. Gure presio fiskala dago, Europako presio fiskaletik urrun, beraz badago tartea aberastasun banaketa berri baterako zentzu horretan. Behar dugu zientzia eta teknologia sare eraginkorrago bat, badaukagu abia puntu on bat, badaukagu oinarri on bat, baina behar dugu inbertsio publiko handiago bat, eta batez ere behar dugu gobernantza berri bat askoz ere eraginkorragoa gaur egun dena baino. Besteak beste, unibertsitateak zientzia eta teknologia sistemaren baitan balioetsiko dituen gobernantza berri bat. Behar dugu digitalizazio etiko eta orekatu bat, salto teknologiko baten atarian baikaude, iraultza teknologiko bat gertatuko baita, eta digitalizazio hori nola hartzen den, nola kokatzen garen digitalizazio horren aurrean gakoa izango da, eta beraz hor badaukagu erronka handi bat, eta behar dugu Euskal Lurraldeen arteko lankidetza estuago bat. Euskal Lurraldeen lankidetzak baldintza material berriak sortzen baditu. Eta hori nabarmena da, 2 aspektutan adibide gehiago jarri beharri gabe. Elikadurari dagokionez eta energiari dagokionez, ez dauka zer ikusirik transizio horiek nola pentsatzen diren 3 herrialdetatik edo 4 herrialdetatik. Beraz, erronka hauek, Euskal gizarteak, Euskal Herriak egin behar dituen transizio hauek pentsatu behar dira lurralde ikuspegi zabalago batetik, eta Euskal Lurraldeen arteko lankidetza estuago bat behar da, eta mugaz gaindiko lankidetzaren aukerak baliatu. Eta modu hortan, baldintza material berriak izango ditugu herri gisa erronka hauei aurre egiteko. Beraz, elkarguneak, herri erronkak eta irabazi beharreko baldintza materialak aurkeztuta, pasako naiz herri proiektu horrek ezinbestean behar duen estatus politikoaren inguruan egiten dugun planteamentura. Estatus politiko berri bat behar du. Ezin daiteke konzebitu herri proiekturik autogobernu berririk gabe gaur 2024 urtean. Azken 3 legegintzaldietan etengabe geroratu den eztabaida da honako hau. Urte politiko bakoitzaren hasiera mahaigaina ateratzen zen, eta ondoren berriro kajoira sartuz. Uste dut, modu taktizistan baliatu dela
eztabaida hau azkenengo 3 urtetan. Eta gogoratu dezagun nondik gatozen. Estatuak Ibarretxe lehendakariaren estatutu berria errefusatu egin zuen bidea moztuz eta eztabaida demokratikoari uko eginez. Urkullu lehendakariak 3 aldiz agindu zuen hauteskundealdian estatus politikoaren eguneratzea. Baina horretarako momentu ez zela, argudiatu zen ondoren, argudio politiko eta ekonomikoak tarteko. Eta badaukagu nondik tira egin, EH Bilduk balioan jarri nahi du. Berriro, beste behin, 2018 urtean, autogobernu ponentzian, EAJ eta bion artean erdietxetako oinarri eta printzipioen akordioa. Eta autogobernuaren eguneratzearen inguruko etengabeko espekulazioaren ondorioz mantra bat instalatu da azkenen urtetan nire ustez iritzi publikatuan. Estatus berria, edo zuok, batzuk, estatutuaren erreforma deritzo zuen hori, 3 lurraldeen garapen instituzional eta sozialerako oztopoa dela. Edo alako zerbait, alako mantra bat instalatu da azkenen urtetan. Eta nik uste dut, eta guk uste du, justo kontrakoa dela. Autogobernuaren marko juridiko politikoa, egungoa, dela hain zuzen ere, arazo bihurtu zaiguna, 21. mendeko politika publikoak garatzeko orduan. Burujabetzaren inguruko eztabaida bueltan da, globalizazio aldi berri baten sartu garelarik. Gizarte kohesioa zaindu eta herritarrak babesteko tokiko errealitate sozial, instituzional eta territorialera egokitutako politika publikoek balio erantsia dute garai hauetan. Ondorioz, autogobernuaren eta gure eskubide nazionalen gaineko eztabaida zuzenki lotua dago herritarren ongizatearekin eta garaiko erronka sozialei aurre egiteko herri gisa behar dugun erantzunarekin. Eta erantzun horren nolakotasunarekin. Aipatu 6 elkargunetan planteatutako politika publikoek autogobernu marko berri bat galde egiten dute. Necesitamos nuevos instrumentos jurídicos y políticos que den soporte a un empoderamiento comunitario, institucional y social para afrontar los retos de los próximos tiempos, construyendo entre todos y todas un proyecto nacional cohesionado y socialmente igualitario. La soberanía de nuestras instituciones es vital. No podemos seguir con un estatuto de autonomía con casi medio siglo de vida emanado de la transición, aquella transición tan cuestionada en estos momentos a la luz de los acontecimientos en el Estado y vulnerado de forma unilateral por el propio Estado. El debate en profundidad sobre el modelo territorial vuelve a estar encima de la mesa, como en los años de la llamada transición, vuelve a estar en la agenda del Estado. Y el siguiente gobierno vasco tiene que situar la actualización del autogobierno y nuestros derechos nacionales y sociales como parte ineludible y elemento central de su gestión política. Y a las razones aducidas se suma una más, y no de menor relevancia. Insisto, en este Parlamento se constata una mayoría soberanista sin precedentes en la historia de este Parlamento. Si no es ahora, ¿cuándo vamos a llevar la actualización del autogobierno a la fase resolutiva? Pero no solo este Parlamento, es el 99% de los ayuntamientos de los 3 territorios, son las 3 juntas generales, es la mayoría sindical, etcétera, etcétera. Estamos hablando de una abrumadora mayoría que hay que entender, que hay que atender y sobre todo hay que respetar. Beraz, lehenik eta behin jar dezagun abia puntua, gure uste zein den abia puntua autogobernuaren eta gure eskubide nazionalen eztabaida honen inguruan. En primer lugar, nos gustaría situar el problema en su auténtica dimensión política e histórica. El problema nacional de Euskal Herria es consecuencia de un conflicto de carácter histórico y de naturaleza política, como se decía en tiempos de Lizarra Garazi. Empezar a resolverlo comienza por entender primero y reconocer después nuestra condición de nación y, por consiguiente, respetar nuestros derechos nacionales. Y dicho esto, empecemos por analizar la situación actual del autogobierno reconocido. Ze planteamendu bat izan daiteke, badaukagula autogobernu bat, estatutua gutxi gorabehera, kalitate onekoa, kompetentziak falta zaizkionak, transferitzeke daudenak, baina badaukagula kalendario bat oraingoan bai, estatutua behingoz betetzeko 40 urteen ondoren bete gabe egon dena, hori izan daiteke planteamendu bat, eta gutxi asko
Horrek esan nahiko luke, behar dugula, bai, ekin, autogobernuaren eraberritze prozesuari, eta gutxi asko horrek kokatuko luke eztabaida politikoa autogobernuaren dimensionamentu kuantitatibo baten inguruko eztabaida. Hau da, hitz egin dezagun ze kompetentzia berri behar ditugun, orain arte izan ez ditugunak. Gutxi gara bera, abia puntu horrek alako eztabaida batera eramango gintuzke. Eta hortik, planteatu halko genuke, kasuan, hobekuntzaren bat edo beste autogobernuaren kalitatean. Ez da hori, gure abia puntua. Gure abia puntua da, Gernikako estatutua, 4 alditan, betez dena, igatua eta urratua iritsi dela 21. mende honetara. Bere edukiak larriki debaluatuta. Espainiako botere legegilearen eta bere beso juridikoa den Auzitegi Konstituzionalaren ekimenez. Gure eskumen esklusiboen deformazioak mutilatzeraino debaluatu du estatutuaren edukia, estrategikoki gastatuz. Hoy el agotamiento del autogobierno vasco es un hecho incontestable, tanto por sus insuficiencias y limitaciones, por las insuficiencias y limitaciones del modelo, como consecuencia de la progresiva homogeneización por parte del Estado, como por el giro en la naturaleza de la descentralización, la desvirtuación progresiva de los hechos diferenciales y el mercadeo político al que se ha sometido su cumplimiento en los últimos largos años y decenios. Esta situación de erosión del autogobierno es la que viene a denunciar precisamente el propio gobierno vasco durante la pasada legislatura. Es el gobierno vasco del PNV y PSE, porque hay un único gobierno vasco, no hay dos gobiernos vascos, hay un único gobierno vasco. Es ese gobierno vasco quien en 2021, de la mano de su consejera de Gobernanza Pública de Autogobierno, la señora Olatza Garamendi, puso encima de la mesa este diagnóstico con la publicación del estudio titulado La erosión silenciosa. Un trabajo exhaustivo que merece ser leído, por cuanto que aporta la perspectiva jurídica necesaria para diagnosticar dónde estamos exactamente en el recorrido estatutario. Desde luego, nosotras y nosotros lo hemos leído detenidamente. Y creo que merece la pena leer aquí textualmente algunos extractos de este estudio. Y dice así, textualmente, la limitación competencial se ha producido con mayor intensidad a través de técnicas jurídicas diversas que se han ido materializando de forma silenciosa. Son varias las vías utilizadas para mermar y podar un autogobierno reconocido que se ve mediatizado por el dictado de normativa básica y orgánica estatal, avalado por la doctrina del Tribunal Constitucional. Hasta el año 82, año de aprobación de la LOAPA, hay pronunciamientos del Tribunal Constitucional que admitían la asimetría competencial, pero esa doctrina fue abandonada. El elemental principio de realidad, en otro apartado, el elemental principio de realidad nos debería empujar a entender que los diseños teóricos sobre el reparto del poder político, que desde sus formulaciones iniciales se empezaron a describir como una distribución constitucional de competencias, no eran más que eso, formulaciones teóricas. El problema ya no es el reparto de las competencias, tampoco el respeto a su fuente atributiva. Digamos, en todo caso, que se respeta mayormente si la fuente es la propia Constitución, porque si es el Estatuto de Autonomía, caben muchas posibilidades de que eso no se respete y aquí, sin duda, como apreciaremos en los informes de erosión competencial que ahora comentaremos, tanto monta la acción normativa del Estado como la acción jurisprudencial del Tribunal Constitucional. El grado, en otro apartado, el grado de detalle de las bases es tal que vacían por completo o degradan por completo o degradan hasta extremos inaceptables las competencias autonómicas hasta dejarlas reducidas a la simple ejecución. Con razón, se dice en esta publicación, este estudio, con razón hay gente que se pregunta si a estas alturas en realidad ya no existen competencias exclusivas de las comunidades autónomas, digan lo que digan los estatutos de autonomía. Y para revertir esta realidad se vierten conclusiones en este estudio como las siguientes. Es primordial abordar un diálogo sincero y apostar por un consenso político definiendo un sistema de garantías, de blindaje y salvaguarda de las competencias vascas en una relación de igual a igual, mediante un marco de relación basado en una bilateralidad efectiva. Se dice también, no puede demorarse más el debate relativo al más que cuestionado modelo territorial del Estado para dar un encaje adecuado a la realidad plurinacional que alberga. Y se dice también,
que es necesario un nuevo pacto político sobre la base del reconocimiento de Euskadi como nación, la bilateralidad entendida como la capacidad de negociación interpares, de igual a igual con el Estado, y la implantación de un sistema de garantías para que se cumpla lo pactado y evitar su judicialización. Por tanto, no es la izquierda soberanista la que hace este diagnóstico de la situación del autogobierno vasco hoy reconocido. No es la izquierda soberanista la que está planteando la necesidad de abordar este debate desde una determinada posición de salida, que no es que el autogobierno esté incumplido, que sí, que está incumplido por más de 40 años, que ya sabemos que hay un calendario, ya veremos si se cumple este calendario esta vez. La cuestión es que tenemos un autogobierno erosionado, mutilado estratégicamente y que, por lo tanto, ese debe ser el punto de partida de este debate. Y el diagnóstico de la situación y la calidad del autogobierno es del propio gobierno vasco. Es el propio gobierno vasco quien en 2021 pone encima de la mesa este diagnóstico. Por tanto, ese diagnóstico interpela a un debate donde lo que se plantea encima de la mesa principalmente es la relación que tenemos con el Estado. ¿Cuál es el estatus político? ¿Cuál es el sistema que nos relaciona con el Estado? ¿Y cuál es el sistema, el estatus político, que garantiza que esto no ocurra de aquí en adelante? Por lo tanto, estamos hablando, sí, de un debate que tiene que ver sobre la relación que tienen estos tres territorios con el Estado y cómo se garantiza un autogobierno donde se respeta la capacidad de decisión de la sociedad vasca. Y este diagnóstico debería interpelar a todas las fuerzas políticas y a todos los grupos parlamentarios presentes en esta mesa. Porque, repito, no es un diagnóstico de la izquierda soberanista y porque yo creo que después de 40 años de recorrido estatutario hay suficiente experiencia, suficiente luz en este debate como para decir que si este es el punto de partida, estamos llamados a abordar un debate político que ponga en cuestión cuál es la relación que tienen que tener los tres territorios con el Estado para garantizar su capacidad de decisión y un autogobierno que no se vea mutilado, que no sufra injerencias por parte del Estado en los próximos decenios. Estatuaren harreman eredua da auzitan jarri beharrekoa beraz. Eta berau aldatzeko urgentzia adierazten du analisi honek. Estatus politikoaren gainekoa da eztabaida. Autogobernuaren nolakotasunaren ingurukoa. Estatuarekin daukagun harreman sistema errebisatzeaz ari gara. Arkitektura juridiko politiko berri baten beharraz. Egungo marko autonomikoaren auditoriak ez baitu zalantzarako tarterik uzten. Harreman eredua birdefinitzeaz ari gara. Euskal sujetu politikoaren aitortza finkatuz eta bere autogobernua eta burujabetza oinarrituz. Cuando vamos a situar un posible nuevo estatus jurídico político, tenemos que ser conscientes que el territorio ganado por el Estado ha sido enorme y que revertir esto requiere situar bases nuevas con respecto al modelo de relación con el Estado. Zeintzu dira oinarriak eta printzipioak horretarako. 2018ko oinarri eta printzipioen akordioan jaso genuenez, eta guretzat akordio hori erreferentzia saietxezina da, bi legitimitate iturrik ureztatzen dute gure estatus politikoa, gure estatus berria. Bi legitimitate iturrik ureztatu behar dute. Lehena, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren erabaki librez adierazteko Euskal Herriaren borondateak bat, eta bi, eskubide historikoek, Espainiako Konstituzioaren lehen xedapen gehigarrian eta Gernikako Estatutuaren xedapen gehigarri bakarrean jasotzen den eran. Oinarria hori izanik, honako printzipioak ditu gidari, gure uste izan behar ditu gidari, estatus politiko berri batek. Estatuaren eta Euskal Nazioaren arteko elkarrekiko aitortza, berdintasun politikoa, aldebikotasun efektiboa eta errespetu instituzionala. Hirugarrenik, eskumenen dimensionatze berri bat ekarri behar du. Hainbat eremutan sakonduz, justizia, eremu soziolaborala, migrazio politika, kanpo harremanak eta nazio gizako ordezkaritza eta bar eta bar. Eta eskubide sozialak ere aitortu behar ditu. Eta azkenik, berme sistema eraginkor bat ezarri behar du. Azken hamarraldietan gertatu diren gisako injerentzia eta birzentralizazio saiakeren aurrean blindatuko gaituena. Hauze da momentua horretarako. Hauze da momentua eta ezin da gehiago itxaron. 2018ko oinarri eta printzipioen akordiotik abiatuta, adostasun ahalik eta zabalena erdiesteko momentu da legebiltzar honetan. Eta elkarrekin herri gisa joka dezagun estatuan zabal daitekeen lurraldetasunaren gaineko eztabaidaren aurrean. Ahots bakarrarekin defendatu ezagun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren ahotsa estatus politiko berriari dagokienez.
Asko izan dira azkenengo 10 aldietan egin diren proposamena, Gernikako estatutua, estatutu nazionala, Ibarretxe plana, Loiolako akordioak, edo oinarri eta printzipioen akordioa. Guztiak izan behar dira kontutan. Egoerari egokituaz. Bai, baina proposamen horietan guztietan daude oinarriak eta behar ditugun gakoak, adostasunak eta aurrera bideak adosteko orduan. Soluzio bideak planteatzerako orduan. Guztiak izan behar dira kontutan beti ere egungo egoerara egokiturik. Hor daude gako nagusiak. Mai gainean daude gako nagusiak. Eta esan nahi dut gauza bat. Ezkerreko soberanismoak ardura osoz, begirunez eta eskuzabaltasunez ekiten dio eztabaida politiko honi. Eta hala egiten badu guztiok, ziur gaude, posible dela. Legegintzaldi hontan, estatus politiko berri baten inguruko adostasun zabal bat erdiestea legebiltzar honetan. Soluzio bideak mai gainean baitaute. Profitatu ezagun hori. Eta baliatu ezagun baita ere, estatu espainiarrean, alabeharrez irekiko den lurralde ereduari eta plurinazionaltasunari lotudiko eztabaida. Aukera paregabea daukagu aurrez aurre urrats sendoak emateko. El momento para abordar el debate sobre estatus político es ahora. Y afortunadamente contamos con el Acuerdo de Bases y Principios de 2018 para ello, pero también podemos aprovechar muchas de las propuestas e iniciativas que se han hecho anteriormente. Debemos aprovechar además el debate sobre la plurinacionalidad que indiscutiblemente se debe abrir en el Estado. Responsabilidad, generosidad y altura de miras para abordar el debate para el que la izquierda soberanista tiene toda la predisposición. Puede contar con EH Bildu quien quiera participar del mismo y ofrecer a este país un acuerdo amplio y que abra las puertas de par en par al futuro. Con ilusión y ambición, aprovechemos esta legislatura de una vez por todas para llevar el debate del autogobierno a su fase resolutiva. Gure eskua luzaturik daukazue. Eztabaida honetan parte hartzeko borondate argia dugu. Eta espero dugu denok jokatuko dugula borondate eta bokazio horrekin. EH Bilduk akordiorako borondatez eta bokazioz eta arduraz eta eskuzabaltasunez egiten dio eztabaida honi legegintzaldi hontan. Aukera bat daukagu parez pare aprobetxatu dezagun herri gisa. Gugatik ez da izango. Ilusioz, ambizioz, arduraz eta eskuzabaltasunez egiten diogu ariketa honi. Herri honentzak akordio zabal eta nahikotasunezkoa lortzeko borondate osoa daukagu. Gaurko akordio eta soluzio bideak izan daitezela etorkizuna eraikitzeko aukerak. Beraz, herri proiektu baten inguruko proposamena dakarkigu mai gainera. Herri proiektu partekatu bat, konbentzituta gaude eta berriro esango dut, testuinguru historikontan herri honen egoera zein den aztertuta, egoera strukturala, analisi strukturala bat eginda, zein den herri honen eta nazio honen egoera. Beharrezkoa zaigula herri proiektu partekatu baten oinarriak jartzea. Eta horretarako gaur planteatu ditugu bi oinarri, uste dugunak partekatua izan daitezkenak, zeintzuk lurzoru komun bat zedarritzen duten, planteatu ditugu 6 elkargune, 25 herri erronka posible 6 elkargune horien gainean. 5 eremu zeintzutan uste dugun baldintza materialak irabazi behar ditugula herri proiektu hori eta herri proiektu horrek jasotze dituen politika publikoak egin ahal izateko, eta herri proiektu horrek halabeharrez eskatzen duen estatus politiko berria eta estatus politiko berri horrek gure ustez izan beharreko, jaso beharreko oinarri eta printzipioak. Hori da gaur hemen egin dugun ariketa. Eta ariketa honekin egiten duguna da ezkerreko soberanismoaren ikuspegia maigaineratu. 27 legebiltzarkide dauzkan ezkerreko soberanismoaren ikuspegi politikoa maigaineratzen ari gara momentu historiko hontan. Uste dugu arduraz egiten dugula. Uste dugu gure ardura eta gure egin beharra dela hain zuzen ere gaur hau egitea. Eta eskaintza batekin gatoz. Adostasunak eraikitzeko. Kooperaziorako eskaintza batekin gatoz. Kooperazio hori oinarritu behar da etorkizuneko herri proiektu baten inguruan. Horretarako beti ongo gara prest. Hori da gure ikuspegia, hortik egiten diogu legegintzaldi horrei, honi, eta hortik egiten dugu guk politika. Eta bukatzeko, esan nahi dugu, herri proiektu horrek eskatzen duela beste gobernantza bat ere bai.
herri proiektu honek, etorkizuneko herri proiektu honek, Euskal Herriari, eta kasu honetan, 3 lurraldeei etorkizuna bermatuko dien herri proiektu honek, eskatzen du beste gobernantza eredu bat. Eta importantea da, hau ere bai. Eta honi dagokionez ere, egingo ditugu proposamen batzuk jarraian. Egungo gizarte eta ekonomia egoeraren konplexutasunak gobernantza eredu berri bat galde egiten dute. Eraldaketa handi bat behar da instituzio egintzan. Krisi politikoak gizartean eta sistema politikoan arteko geroz eta distantzia handiagoa dakar. Demokrazian sakontzera behartzen gaituena. Izan ere, 3 autu posible egon daitezke halako testu inguru baten, krisi politikoak astindutako testu inguru baten. 3 autu, lehena izan daiteke demokrazia liberalen erregresio autoritario bat, eta ikusten ari gara. Garaiko joera argienetarikoa da, zentro eskuinaren eskutik dator, gaur demokrazia liberalak badoaz joera autoritario baterantz. Erregimen autoritariotarantzko bidea egiten ari dira. Badago bigarren autu bat, da jendearteriko mesfidantzan oinarritzen den gobernantza konservadorea. Hau da, gizarte baldintza hauek zerk sortu dituen kausak aztertu gabe, errua, kolektibo eta eragile jakinen gainean jartzea. Inkluso konplota antolatuak ikusteraino. Esan ez, gizartea individualista dela, gazteek ez dutela autoritatea onartzen, sindikatuak arazoa direla, eta bar, eta bar. Eta diskurso hau ere, geroz eta gehiago entzuten da. Hau da, krisi politikoaren aurrean, hemen arazoa da, kolektibo jakinen jokaera, gizartearen individualizazioa, eta bar, eta bar. Eta hori da, gobernantza bat, mesfidantzan oinarritzen dena. Gizartearekiko mesfidantzan oinarritzen, eta ez duena egiten gizarte joera horren sakoneko analizirik, sintomak soilik apuntatzen dituena. Baina ez da aski sintometan gelditzea. Behar da, aztertu gizarte molde hau zerk sortu duen. Eta ondorioz ez da formula ona jendeari errua botatzea. Ez da formula ona gizarteari mesfidantzaz begiratzea. Ez da formula ona kolektibo jakinak seinalatzea. Horrek ez gaitu eramango demokrazia, kalitatezko demokrazia batera. Eta 3. bat da demokrazian sakontzea. Dilemak modu irekian deliberatzeko eta deliberazio horren bidez herri erronkak modu partekatuan definitzeko beharrezkoak diren instituzionalitateak eta kultura politiko berria garatzea. Hori da 3. bidea. Zaila da, baina ez dago beste aukerarik. Eta herri hontan badauzkagu oinarriak eta aukerak bide hortan determinazioz aurrera egiteko. Horrek eskatzen du parte hartze demokratikoan sakontzea. Eta horretarako, lehenik eta behin, legebiltzar honi eman marzaio beste leku bat. Eta orain berrartuko dut hitzaldiaren hasieran egindako gogoeta ura. Demokrazia parlamentarioaren kalitatearen gaineko gogoeta ura. Legebiltzarrak behar du erdigunean. Eta ez botere exekutiboari aspiratua. Izan dezagun ausardia, gehiengo osoko gobernuak izan ala ez, eztabaida politikoa eta deliberazioa alderdi politikoen epe motzeko interesen gainetik jartzeko, legebiltzar honetan. Ez dezagun jarduera parlamentarioa tramite huts bilakatu. Eta jarriko dut adibide bat, nire ustez argigarria dena. Eta da, hezkuntza akordioari lotutakoa. Uste dudalako dela, adibide, berria den adibide bat, gertu daukaguna eta oso argigarria dena. Uste dut, hezkuntza akordiora eraman gintuen prozesu parlamentari izan zela, eredugarria eta berritzaile aspektu askotan. Gai izan ginen, alderdi desberdinen artean, talde parlamentario desberdinen artean, lege funtsesko baten inguran oinarrizko adostasunak eraikitzeko. Lege bat egiteko oinarriak adosteko. Oinarri horiek adostu ziren prozedura parlamentario baten ondoren. Oinarri horiek gobernua jaso zituen eta lege proiektu bat idatzi zuen berriro legebiltzarrera etorri zena. Beraz, hor badago prozesu bat izan dena berritzailea eta esango nuke aintzindaria ere. Eta eredugarria aspektu askotan ikuspegi parlamentario batetik. Eta gai izan ginen akordio handi bat erdiesteko. Herri akordio baten antza gehien izan dezakeen akordio
bat izan zen ura, gutxienez herri honen, 3 herrialde hauen historia hurbilean. Egin genuen, Jaurlaritza lege proiektu bat idatzi zuen eta legebiltzarrera igorri. Baina hor nonbait, alderdi nagusiek beren buruei emandako joko arauak aldatu egin zituzten hauteskundeen gertutasunak erabat baldintzatuta. Ziurrenik, hori da nire interpretazioa. Hortik aurrerakoan, legea eztabaidatzeko ponentzia izan zen tramite hutsa. Tramite hutsa. Ezen inolako deliberaziorik egon. Legeari egindako hainbat zuzenketa baztertu egin ziren inolako argudiorik gabe eta eztabaida politikoari uko eginez. Hori da gertatu zena, tramite parlamentarioan, prozesu parlamentarioan, behin alderdiek erabakia hartu zutenean, ordura arte geure buruei emandako joko arauak aldatzeko. Eta hortik aurrera, prozesu parlamentarioa izan zen, gure ustez izan behar ez dena etorkizunean. Eta da, tramite hutsa. Ez dago eztabaida politikorik, ez dago deliberaziorik, erabakiak hartu dira parlamentu honetatik kanpo, ez dira ezagunak, ez dira argudiatzen posizioak, egiten diren proposamenen aurrean eztabaidari uko egiten zaio eta inposatzen da gehiengo bat. Noski legitimoa dena eta noski demokratikoa dena. Inork ez du hori zalantzan jartzen. Baina demokrazia parlamentaria izan daiteke kalitate batekoa edo bestekoa. Eta parlamentu bat non bide ematen zaion eztabaida politikoari, deliberazioari, modu argian, transparentean, gardenean, hori da kalitate handiko demokrazia parlamentario bat. Eta beraz uste dut badokagula zer hobetu eta asko zentzu hortan. Eta adibide horre jartzen dizkigula, ematen dizkigula, pista asko bidean nondik egin behar den eta nondik ez ikasteko ordua. Eta hortik aurrera, asko legoke hobetzeko. Legebiltzar honi dagokionez. Bide luzea daukagu jorratzeko. Sistema politikoak gizartearekin birkonetatzeko pausu asko eman ditzake legebiltzar honetatik. Modernizatuz eta herritarrei zabalduz. Eta hortik aurrera, sakondu beharko ditzateke baita ere parte hartze herritarrean. Herritarren parte hartzea instituzionalizatzea gakoa izango da. Politika publikoen erabaki prozesuak herritarrei hurbilduz. Politika publikoen erabaki prozesuetan herritarrek zer esana izateko bideak irekiz eta herritarrei zuzenean kontu emateko bideak jarriz. Las asambleas ciudadanas, por ejemplo, sirven para buscar acuerdos entre la ciudadanía cuando mediante las fórmulas tradicionales no se consigue. Es decir, cuando se abordan dilemas que son demasiado difíciles para la política de siempre. Y un claro ejemplo de ello es la transición energética. El pacto social que recoge la ley del clima y transición energética no es posible realizarlo si no es como consecuencia de un enorme trabajo comunicativo, pedagógico y deliberativo que trasciende los límites de la gestión política actual. Por tanto, necesitamos nuevas institucionalidades que vehiculicen la participación ciudadana y hay claros ejemplos de ello en el contexto europeo que nos permiten profundizar en la democracia parlamentaria y en un sistema democrático donde se exploran nuevas vías de participación de la ciudadanía en las decisiones fundamentales, estratégicas y complejas que vamos a tener que tomar los siguientes años. Necesitamos definir un modelo que plantee un equilibrio adecuado entre legitimidad a ojos de la ciudadanía, inclusión, quién toma las decisiones y efectividad en la puesta en marcha del dispositivo para ello y en la aplicación de las recomendaciones que surjan de ese tipo de institucionalidades. Experiencias europeas como el de Osbelgein en Bélgica nos parecen una referencia interesante, donde se crea un Consejo Ciudadano permanente, dependiente del Parlamento, encargado de definir los dilemas a trabajar y supervisar los procesos deliberativos. El empoderamiento de la ciudadanía va a ser fundamental en los siguientes tiempos y se debería abrir camino para construir corresponsabilidad y decisiones compartidas en la relación público-comunitaria de la que últimamente tanto hablamos. Eta hortaz gain, behar du gobernugintza berri bat. Herri erronkek edo erronkek gidatutako gestio publiko bat, berrikuntza irekiko ekosistemen bidez egindako garatutako gobernugintza bat. Orain arteko gobernugintza edo instituziogintza ohikoak muga asko baititu. Estrategia eta ekintzen interkonexioa behar da. Herri erronken logikara lerratuz instituzioak.
eta eragi ekonomikoak, eta ezagutzaren eremuak, eta baita ere gizarte zibiliko erakundeak ere. Eta erakunde publikoen lidergotza behar da. Gu 25 herri erronka identifikatu ditugu. Eta arzazu hau ekarpen gisa. Ze uste dugu herri erronkek gidatutako eta bideratutako gobernugintza bat behar dugula. Egungo instituziogintza konpartimentalizatua, departamentalizatua, goitik berakoa. Plan estrategikoek gidatutako gestio instituzional horren mugak agerikoa dira erronka sozial hain konplexuen aurrean. Eta beraz, horrek eskatzen du bestelako gobernugintza bat. Epe luzeko begira duena, legegintzaldi batez aragokoa. Eraldaketaren norabidea eta zentzua ondo definitzen duena. Kostu onuren azterketa estatikoa gaindituz. Departamentalizazioa gaindituko duena. Politika publikoen diseinua eta hauek bultzatu beharko berrikuntza prozesuak deszentralizatuz. Eta susma dugu kontrako norantzan ari ez dute garen. Ze inoiz baino sail gehiago izango dituen gobernu bat proposatzen dela dirudi, hori da behintzat prensan irakurri duguna. Inoiz baino sail gehiago bakoitza bere botere gunearekin. Uste dut kontrako norantzan ari garela. Arriskoak hartu behar dira, ziurgabetasunak kudeatu, plan estrategikoen logika estatikoa gainditu, adierazle dinamikoa definitu, berrikuntza ebalatzeko, eta abar, eta abar. Eta ezaugarri funtseskoa gobernugintza honena izan behar da, feminista izan behar dela. Eta transversalidade radikal bat behar dugula, gobernugintzan eta kudeaketan ikuspegi feminista batetik. Eta beste ezaugarri bada, belaunaldi arteko justizia bermatu egin behar dela. Gaur eta datozen urtetan hartuko ditugu urrengo belaunaldien ongizatea eta etorkizuna baldintzatuko dituzten erabakiak. Eta halako momentu baten behar da epe luzeko perspektiba gorde. Ezin ditugu epe luzean eragina izango dituzten erabakiak hartu epe motzeko interesek hainbeste lastatuta. Beraz, belaunaldi arteko justizia bada beste elementu bat gobernugintzara inkorporatu beharrekoa. Eta zentzu hortan, Galesek etorkizuneko belaunaldien ongizateko legea eta mandataria du 2015 urtetik, eta uste dugu erreferentzia interesgarria dela hori ere bai. Eta bukatzera, noa. Momentu historiko honek eskatzen duen neurria emateko ardura daukagu hemen gauden guztiok. 20. mendearen erdialdean, herria ukai izan zen zutitu eta eraldaketa nazional bat egikaritzeko. Garai hortan, martxan jarritako eraldaketa prozesuak izan zituen ezaugarri batzuk bere oinarrian. Nik batzuk aipatuko nituzke, ametxe egiteko ambizio kolektiboa, garapena ulertzeko ikuspegi komunitarioa eta bulkada berdinzalea. Orduan jarri ziren euskara estandarraren oinarriak. Orduan gertatu zen pizkunde kultural bat. Orduan jarri ziren martxan ikastolak eta kooperatibak. Ondoren, autonomiaren garapenarekin, instituzionalizazio modernoarekin, bigarren eraldaketa nazional bat hasi zen. Sistema instituzionalaren agentzia gehitu zitzaion nazio eraikuntza modernoari. Eta uste dut orain, 21. mendearen urte erabakigarritan sartu garelarik, behar dugula 3. eraldaketa nazional bat. Gure gaitasun eta indarretan sinistu, ambizio kolektiboa berreskuratu, eta Europar testu inguruan erreferentzia izango den eredu sozioekonomiko ekitatibo eta iraunkor bat eraiki ahal izateko. Europa erreferentzia bila dabil momentu hontan, garapen ekonomikoa, justizia soziala eta ingurune naturalenen zaintza modu egokian ustatuko dituen eredu berrien bila. Eta guk, gure modu komunitarioa, egiteko modu komunitarioa oinarri izan da. Euskal Herrian badaukagu inspiratzailea gerta daiteken eredu berritzaile bat garatzeko nahiko energia eta gaitasun. Horretarako eraldaketa nazional berri bat behar dugu. 3. eraldaketa nazional bat. Horretarako ondo sustraitu eta gorpuztutako herri proiektu bat berri bat behar dugu. Belaunaldi berrien kezka eta ilusioekin konektatu eta gure herria etorkizunea proiektatzeko indarra izango duena. Urratu ezagun bidea. Besterik ez, mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Txandiano jauna.